Duela egun gutxi batzuk jaso genuen urriaren 30 eta 31 lehen bi greba egunen ondoren Euskadiko Goi-mailako teknikari sanitarioen batzordeak, CTSS-ek, eskerrak eman aizizkiela eurekin izan zien lankide guztiei. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldetako ospitali handien ateetan aurrean egin dituzte elkarretaratzeak, eta Eusko Jaurlaritzan egin den konzentrazio handi hori ere goraipatu dute. Era berean eskerrak eta laguntza eman naizizkien Osakidetzak agindutako, eta alaxe diote, gehiegizko gutxieneko zerbitzuak betetzen aritu diren lankide guztiei. Greba boikotatzen saiatu direla salatu dute CTSS-etik neurriz kanpoko gutxieneko zerbitzuak inposatuz, komunikabidetan isiltzen saiatu direla, elkarretaratzen arrakasta handia estaltzen, desmotibatzen eta desmobilizatzen saiatu direla, baina ez dutela lortu, inoiz baino batuago daudela. Alaxe diote ez gaituzte geldiaraziko eta azaroaren 3 eta 4 alegia atzo eta eran egun indare handiagoz itzuliko gara. Eta itzuli ziren Donostiako Unibertsitate Ospitalera, autokanpo kontsultetara, baita esango dut, Gurutzetako Unibertsitate Ospitalera bertara ere. Eta horrexegatik nahi genuen tarte bat hartu CTSS-eko kide den Gontzalekin ere, minutu batzuk egiteko. Gontzal, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eta eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin Gontzal zer modu zaudete, aipatu duzu egun gogorrak izan direla, greba egun hauek, salatu duzu ere invisibilizazioa, gehiegizko zerbitzu minimoak, baina beste aldean ere, indar asko eta jende askoren babesa izan duzue. Ez dakite zenolako ahozaporea utzi dizkizuen borroka egun hauek? Oso pozik eta eskertuta gaude mobilizatu diren guztiekin. Egia da, greba boikoteratzen saiatu direla, neurriz kanpoko gutxieneko zerbitzuak inposatzen, isiltzen bebai, komunikabidetan esateratzen, bai 3 herrialdeetan, bai nazio mailan, baina hau egin du motivazioa, ez dute lortu desmotivazioa, baizik eta motivatu gehiago, borrokan gaudela, hemen gaudela, hankaz gora jarri dugula ospitale guztiak, gerentzia guztiak daude beldurrarekin, guk gelditzen dugunean, teknikaria gelditzen garenean, diagnostiko guztiak, ospitaletan egiten diren diagnostiko eta tratamendu guztiak gelditzen direlako. Orduan, oso garrantzitsua da, hau jakitea eta biztanleria jakitea nortzu garen, zer egiten dugun, eta noren esku gauden, bebai. Egia da, grebak jarraipen oso zabala izan duela 3 lurraldeetan, esan dezakegu 180tik gorakoa izan dela, eta mobilizazioa oso handia izan dela. Eskerrak benetan. Gontzal, teknikari sanitarioen lan baldintzak eskubide horiek borrokatzen ari zarete greba honen bitartez, baina aipatu dut Euskal Autonomia Erkidegoan hainbat mobilizazio egon direla, baita hemendik kanpo ere, Madrilen egon zara zu egunotan. Bai, astelenean izan zen Madrileko elkarteratze handia, manifestazio oso handia, 18.500 pertsona bildu ginen Madrilen, eta jende guztia ez genekien zelako jendetza zegoela. Izan zen oso garrantzitsua. Teknikariak inoiz ez gara horren elkartuta egon. Tarduan, hau, igual balio du borroka asko handiagoa izatea. Eta, igual, greba, bebai, ez izilarazteko. Egin genuen greban manifestazioa, astelenean, hasi ginen Haziendako ministeriotik, pasa ginen hezkuntzako ministeriotik, eta bukatu genuen osasun ministerioan. Zergatik egin genituen horrelako geldialdiak, eskatzen duguna, 3 ministerioekin lotuta daudelako. Batetik Hazienda ministerioa, hau gure diruaren, grupo betaldearen dirua eman behar dugulako presupuestu general batzuetan, eta orduan hori da Haziendako ministeriotik atera behar da. Gero bebai eskatzen duguna da Europako homologazioa, eta Europako titulo moduan, Europan
guztiak dira diplomatu, gradu bat, baina Espainian ez. Osea, nazio mailan Europa batasuna guztiak dira diplomatu, baina Espainian atzean geratu gara. Tarduan, ezin dugu hemendik kanpo irten, eta ezin ditugu kurtsoak eta birziklatu horiek egin. Eta gero bukatzeko, osasun ministerioak, osasun teknikariak garelako. Bai, eta eskatzen dugula, estatu marku honetan daudela orain negozioetan, ateratzeko eta guk mantentzeko sanitari profesional moduan. Gontzal, pixkat, nolabait badago egun hauetan deskubrimendu bat, ez aipatzen zenuen zuk, teknikari sanitarioen artean, osasun teknikarien artean, indar eta batura handia, eta pentsatzen dut, honek ere etorkizun hurbilean mobilizazio gehiagotarako eta borroka horretan jarraitzeko aitzakiak edo indarra bintzat eman dizuela, ez? Asko. Hau eman digu indar asko jarraitzeko eta batuta jarraitzeko. Ez dugu nahi siglen atzean egotea eta ez gu gara teknikariak eta gu nahi duguna da nazio mailan guztiak eta herrialde honetan bebai guztia ondo edukitzea, Europan mailan kontuan hartzeko, ospitaletan kontuan hartzeko, eta ez dugu behar gehiagorik, entzutea bebai. Eta esaten duguna, adibidez, erizaintzatik, esaten dutela guk ezin dugula lortu diploma gradua, nik gogoratu nahi diet, haiei, erizaintzako guztiei, haiek bebai, 1977an, erizaintza zela prestakuntza teknikari ez diplomatu bat, eta lortu zutela. Behintzat ez jarri trabak guri bebai. Guk bebai nahi dugu hori, gauza bera. Eurek lortu zuten 77an. Guk bebai lortu nahi dugu, gauza bera delako. Oso garrantzitsua da azkenengo hau. Gontzal, baikor zareten olabait etorkizunera begira, grebari da lortzen negoziazio horietan, aldarrikapen horietan, mugimenduak edo oso epe luzerako, oso arnaz luzeko borroka bat izango dela horrik ikusten duzu, Nik uste dut hau izango dela oso luzerako. Baina espero ezetz. Behintzat espero ezetz. Baina, daramagu 17 urte bebai izilean bebai. Lortu genuen bere taldeakoa, orain dela 17 urte, eta ez dugu gehiagorik egin. Orduan, gaur nik ikuste, nago posik, eta bebai goibel, ez? Daukat asko, zalantza asko bebai, llegatu gara leku guztietara. Espero baiet. Eta ez izatea greba luzerako, azkenean osasun teknikariak garelako eta pazientarekin egon bar garelako eta osasuna jokuan daukagulako. Entzuten ari garen bidertzeanen kantu honek dion bezala, ez dut atzera egingo, ez dazatela atzera egin aldarrikapen hauetan, CTSSE, edo goi mailako Euskadiko teknikari sanitarioen batzordeak. Indarra, Gontzal, eta eskerrik asko gurekin minutu hauek hartu izanagatik, jarraituko dugu zuen aldarrikapen hauen berri izaten. Mila esker egiteko jartzun pizka bat. Zaindu asko, esarkada bat. Esan da bezala, ez dut atzera egingo bidertzeanen kantuanekin egingo dugu urrengo minututxoa entzuleok, segituan azken ordukoaren bila ere, bagoaz estudio zentraletara, gaur badagoelako azken ordukorik ere gurean.